Irudikatu zeure burua laugarren DBH-ko ikasle baten modura. Irakasleak vektoreak zer diren azaldu du eta orain hasiko da esplikatzen haiekin eragiketak nola egin. Bi eragiketa aipatu ditu, batuketa eta biderketa. Zuk gogoan duzu vektoreak gezi moduko batzuk direla eta hala ere konponenteak dituztela? Horrelako zeo zer esan du irakasleak. Baina galdetzeko berandu bide da irakaslea hasi baita. Bi vektore batzeko bakoitzaren konponenteak batu behar dira, vektore berri bat osatuz. Primeran, inongo problemarik gabe. Eta bi vektore biderkatzeko, bakoitzaren konponenteak biderkatu, ongi, hori da. Eta biderkadura denak batu. Bi vektoreren biderketak zenbaki bat sortuko du. Nola? Baina horrek zer zentzu dauka? Zergatik definitzen da bi vektoreren arteko biderketa horrela? Zergatik biderketa horren emaitza zenbaki bat da? Bideo honen helburua zera da, lehenik galderari erantzutea. Zergatik ez da hau biderketa egokia? Baina, bigarrenik, itxuraz desberdinak diruditen matematikaren adarren arteko loturak deskubrituko ditugu, eta baita matematika nola garatzen eta zabaltzen den ere. Hasteko beraz, ekar dezagun gogora zer diren vektoreak. Vektoreak objektu matematiko bat dira, eta nolakoak diren gauzak ez dute definizio bakarra. Matematikaren zein adarrekin aztertzen ditugun, definizio bat edo beste aplikatuko zaie. Definiziorik ezagunena geometrikoa da. Vektorea norabidea, luzera eta noranzkoa duen espazio edo planoko segmentu bat da. Baina bada beste definizio bat ere, definizio algebraikoa. Vektorea zenbaki zerrenda bat multzokatzen duen objektua da. Barkatu mesedez zehaztasun falta, momentuz definizio simple hau erabiliko dut. Edukia gehiegi ez konplikatze aldera. Kasu honetan, zerrenda vertikalean irudikatu da. Baina badago aukerarik zerrenda horizontalean idazteko, batzuetan zenbakiak koma bidez bananduz. Horren desberdinak diren bi definizio edukita, nolatan konpartitzen dute izena. Zergatik ez diogu bati gezi deitzen eta besteari zerrenda? Zergatik bientzat vektore? Bata, bi definizioak matematikak duen tresnarik liluragarrienak elkartzen dituelako. Baliokidetasunak. Koordenatu sistema bat erabiliz gero, bi definizio hauek baliokideak dira. Multzokaturiko zenbakiak zentzua hartzen dute geometrian, eta objektu geometrikoa zenbaki bidez deskribatzen ahal da. Hau da, batak bestea ondorioztatzen du, eta batean aplikaturiko aldaketa orok bestean eragina izanen du. Txanponberaren bi aurpegi dira. Aurreari gezi deitzen aldiogu, eta diferentzuari zerrenda, baina biak dira txanponbera, vektorea. Eta vektorea gehien komeni zaigun moduan errepresentatzen ahal dugu, gezi moduan edo zerrenda moduan. Baliokidetasun hau ez da soilik vektoreetara mugatuko, ez. Matematikaren bi adar osoen artean ezartzen ahalko dugu. Hau egiterakoan, argi ikusiko da zergatik dira vektoreen arteko eragiketak diren modukoak. Baina lehen, xehetasun txiki bat, abizena erantzi behar diegu aztertzen gabiltzan matematikaren bi adarrei. Izan ere, bai algebra, bai geometria, adar oso zabalak dira. Baliokideak diren adarrak, egiazki, algebra lineala eta geometria analitikoa dira. Analitikoa abizena, espazio geometrikoaren gainean erreferentzia sistema paratzearen ondorio da. Zera, zenbaki bitartez geometria analizatzearen ondorio alegia. Lineala abizenak adierazten du, algebra honek soilik urrengo forma hau daukaten ekuazioak aintzakotzat hartuko direla. Ekuazio hauek bi dimentsiotan zuzenak marrazten dituzte eta hortik datorkie lineala diera. Vektoreen eremura zabalduz, bi eragiketa ikusten ahal dira. Vektoreen arteko batuketa eta zenbaki eta vektore baten arteko biderketa. Ba aldago bi eragiketok zentzuz definitzerik, bi adarretan aldi berean gainera? Bai noski. Bi vektoreren batuketak zera irudikatzen du. Bi vektore horiek definituriko desplazamendu totala errepresentatzen duen beste vektore bat. Aldiz, zenbaki eta vektore baten arteko biderketak vektore horren kopia moduko bat itzuliko dugu, baina zenbaki horrek adierazten duen eskalaz eraldaturik. Eragiketa hauek algebra linealaren eremuan erraz errepresentatzen ahal dira. Vektoreak terminoz-termino batu eta terminoz-termino zenbakiarekin biderkatu. Listo, amaitu dugu. Bi eragiketa hauek aski ditugu algebra linealaren eta geometriko analitikoaren baliokidetasuna eraikitzeko. Eta esanen didazue, baina orduan, vektoreen arteko biderketarik ez? Ez alda beharrezkoa. Eta zergatik lehen esan duzu vektoreen arteko biderketak zenbaki bat emanen zuela? Goazen orain, biderketa hura nondik datorren ikustera. Algebraren linealtasuna erabili badugu batuketa eta zenbaki bidezko biderketa definitzeko, orain, geometriaren ezaugarri berezi bat erabiliko dugu, distantziak. Vektoreen definizio geometrikoan, aipatu da vektoreak luzera jakin bat duen segmentuak direla. Nola kalkulatzen da distantzia hau?
Erreparatu konponenteak erabiltzen ahal ditugula, Pitagorasen teoremaren laguntzaz. Lehen konponentea berbi, gehi bigarren konponentea berbi, hori guztia da distantzia berbi, L berbi. Baina, hemen ez aldugu aurkitzen bi vektoreen arteko biderketa? Egia da, bi vektore horiek, kasu honetan vektore bera direla, baina lortu dugu behintzat esanik geometriko bat. Vektore bat bere buruarekin biderkatzerakoan, bere luzeraren berbidura lortzen da. Biderketa honi biderketa eskalarra deitzen zaio. Biderketak zenbaki bat, eskalarrera deitua, sortzen duelako. Vektoreak desberdinak direnean, biderketa hau vektoreen luzeren eta eratzen duten arteko angeluaren menpekoa da. Distantzia eta angelua kalkulatzeko, vektoreen arteko biderketa eskalarra erabili dugu, eta biderketa honek eraberean definitu ditu espazio geometrikoan distantzia eta angelu kontzeptuak. Hauxe da baliokidetasunaren indarra. Aitzinean aipaturiko biderketa intuitiboak, definizio algebraiko erraza badauka ere, ez du esan nahi geometriko erabilgarririk. Horregatik erabiltzen da biderketa eskalarra, algebraren eta geometriaren arteko harreman zuzena delako. Eta harreman honek zeinen urrun eramaten algaituen ikusteko, ona etxenplu bat. Orain arte eginiko irudi guztiak bi dimentsokoak dira. Gure mundua hiru dimentsio duna denez, soilik 3D geometriak aztertzen alditugu, ezta? Bada ez, algebraren munduan aixe egiten da aurrera etatzera dimentsioen kopuruan. Baliokidetasunak, balizko 27 dimentsio duen espazio geometriko aztertzeko tresnak ematen dizkigu. Espazio hori irudikatzen kapazak ez garen arren. Hemen ikusten alda nola lotzen den matematikan ezagutza. Bi arlo itxuraz desberdinen arteko konexio bat sortu eta konexio horrek noraino garamatzan aztertu. Matematikan harreman hauek etengabe aurkitzen dira, eta berazgarriagoak izanen dira konektaturiko bi adarrak itxuraz oso urrun daudenean. Horrek sortuko baitu matematikari begiratzeko prisma berri bat. Hori da, nire ustez, matematikak daukan edertasunik ezkutuena, baina goko betegarriena. Amaitu dugu, ezta? Tira, onartzen dut, orain badator plot twista. Hasieratik gezur txiki bat bota dizuet. Vektoren arteko biderketaz aritu naiz, singularrean, biderketa bakarrak existituko balitz. Vektoren arteko lau biderketa mota desberdin existitzen dira gutxienez. Haietakoren artean lehen aurkezturiko biderketa intuitiboa, Hadamard den biderketa bezala ezagutua. Orduan zer? Bideo honek ez dut deusetarako balio? Esan dudan guztia gezurra da? Zein da vektoren biderketaren definizio zuzena? Bada definizio zuzena da, zuk nahi duzuna. Bai, zuk aukeratzen alduzu biderketa nola definitu. Areago, vektorea berarentzat ere definizio berri bat sortzen alduzu. Kontua da, zuk asmaturiko horrek nora eramanen zaituen. Aurretik egineko matematikarekin zer ikusirik dauka? Zein baldintzapean du zentzurik? Zerbaitetarako erabilgarria da? Bideo honetan erakutsitako algebra geometria harremana funtsezkoa da gure egunerokoan, eta horregatik irakasten da eskoletan. Harreman hori biltzen duen etxea eraiki dugu bideo honetan, baina zergatik ez bestelako etxe bat eraiki. Propietate desberdinak edukiko ditu, noski, eta konexio diferenteak, baina matematikak baimentzen du. Matematika askotarikoa da. Hadamardek, biderketa intuitibo hori ikertu eta gero, gaur aplikazio ugari aurkitu zaizkio informatikan eta adimen artifizialaren kalkuletan adibidez. Egia da, geometriarekin harreman sakona sakrifikatzen duela, baina beste propietate berezi batzuk irabazten ditu. Bideo honetan oso sakonak diren gaien inguruan azala aurratu besterik ez dugu egin. Normalena litzateke orain 11 galdera edukitzea, jakin minak bultzatuko bazintuzte vektoreak, algebra edo geometriaren inguruan gehiago ikertzera, horrekin soilik bideo honek merezi izanen luke. 1000 esker aditzeagatik eta 1000 esker premio 6 mineter proposamenari. Segi bizkor.